Bueno, hementxegaz, Xabi Garaldeaz, Eibarbeko kapitxainaz, gaur izan da, Eibarbeko kapitxainaz, gaur Eibarbek, bat eta utz galdura, Elgoibarren kontra, mintxetan, bertan, Elgoibarren, hementxeak hau, gaur izan da, Eibarbeko kapitxainaz, adierazpen batzuk etxeko. Bueno, Xabi, gaur izan dugu garaipenik eta, biharren partidu segidun galtzen duguena, bueno, bai, hirugarrena segido galtzen duguena hementxe etxetik kanpo da, bueno, partidu izan da bastante kaskarra da ezin izan dugu etekinik eta. Bai, partidu nahiko eskaz izan da, ez dugu jokatu ostiripe, ez guk ez eurek, baina, bueno, ezkein efektibidadia eta gol bat sartu zu eta puntu barik etxera. Bueno, partidu hasire, bizkat, ahí, con tempo, sin peligro alguno, o sea, peligro bike. Gero, amagosgarren minutun, Asier Sanchetek eukira remate bat areatik kanpo, Jorge López paratza, gero minuto batzuk barru, otairugarren minutun, Piniak sartura jugadako atake baten, kanpotik errematauta, gero juntzase, aurrea, intentaten partidu baten patati, ezin izan dozue, empate sartu lehenengo zatizia matxu baino lina, da bueno, con un 1-0 a la caseta. Bai, hola entxe izan da ez, Piniak bat auki dabe, bera sartzen dau, gaur fai izan da, retxazin inorreztalakoa, baina bueno, azkenin gora juga, baina ez da jogatu izan eta ez da lortu azkenin ez gola, ez jokatzi, ez izez. Azkenin hola entxek, Pinian golaz, partida maitxuk. Biharren tiempo izan da, más de lo mismo, joku bronko bat, okasiniorik kuentagotas, jogadak beti izan diza balon parau amentxe partidun, zeo que okizu ez bebai okasinioek, baina sin la fortuna de cara, ez oso sortek euki, kontu neukitxe, ongo sortin da kasuela, ekipo oso gazti, pasan urtia ze konparaute, da bueno, zego ez edo morun, bat eta utzeaz, punto baik, akasita. Bai, ekipo gazti duko, baina, bueno, azkein hori ez da eskusi ez, kalidadi bada, eta espero azkenin puntu lortzea jongo hariek geldika. Ez da hori, ez dut uste ekipo gaztiana eskusianik. Hor gortumia uste dut kalidade geixa duko le inkluso, eta, bueno, uste dut geldi interraz eta lanain entrenamentutan horra egin gaule. Horrengo partiduak azu, rival fuerte baten kontra, Portugaleta, zuzen be, modan dane ekipo bat Copa del Reyko eliminatu zidala eta, da bueno, horra junbigaz, hemen eukizazuen arpegi eskaza horre hobetzea, da ja amargarren jornadan gazela, ja gauzak hobetzen junbirdiz, da peligro ebitatea, zeia descensu, al precipitio, al límite. Bai, ez dakit ondio resultatu, baina irabazioa da atzetik datuzena puntu bat eukau descensu, eta horren azken galtzen baduzu lun sartzea, ez? Portu kontra partidu bat izango da, daki hau liderra izeteko favorituetako bat dela, baina guk geure alegin denak epinik hau zirabazten, da aberri irabazten. Bueno, Xabi Garalde, eskerrik asko, eta sorte hon. Bai, segoi.